Matchmaking honetan, alde batetik, batzen dire, hornitzaileak, hau da, produktuak eta zerbitzuak garatzen eta komertzializatzen dituzten hainbat enpresa, eta beste alde batetik, batzen dira, bai klinikoak eta bai medikuntzako profesionalak, eta erakunde publikoak, osasunaren inguruko erakunde publikoak, noski. Azkenean, bilatzen duguna da, batze alde batetik, industria medikoa, industria, osasun inguruan industria sortzen dituzten erakunde guzti hauek, bai pribatuak, bai publikoak eta bar, eta gero medikuntzako profesionalak. Zer lortzen ari gara? Alako elkarrizketa askotan, ikusten dugu zelan baten eskaera eta baten eskaintza zelan batzen diren, eta oso modu natural batetan, hemen sortzen ari gara, guk uste dugu datorren urtietan gero gure osasun sistemetan ikusiko ditugun hainbat berrikuntza.